Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer 2 honetaran eta oraingo honetan berriz ere abentura bataila bat agarkizuet. Kasu honetan jolastuko dugu konde vampiroekin. Jolastuko dugu Herman Gostekin, bataila bat bakarrik dauka. Ikusten duzuenez bataila hauak zuzenean jokatzen ditudan batailak dira. Eta idazten badugu edo galtzen badugu, zuek ikusteko aukera izango duzue, bai onerako, bai txarrerako. Eta ez dakit nola moldatuko naizen konde vampiroekin, egia esan da fakzio hau asko ez dut jokatu, baina saiatuko gara alik eta partidarik onena egiten Herman Gost ahaztu honekin, beraz, aurrera goaz. Ja, bueno, beren zaigo. Vale, badituzte flagelanteak, ez dutela iesik egingo, espatari handiak, lantzariak, baiesteruak, arkabuslariak eta salbasko kainoi bat. Eta Herman Gost, Heinrich Kemmler, agian raitu mulari bat, kriptako nekrofagoak, eskeletoak, zombiak, eskeletodun saldunak, txakurrak, saguzarrak, vampiro basatia deitzen diodana, eta hilen karrua eta tumulerietako gerlariak. Ez dago historiarik. Vale, orduan, lehen da bizi, hauek. Ona, mapa txiki hauek ez dut bat ere gustoko, baina bueno. A ber, zombiak. Zombiak hor. Zombiak hor, eskeletuak hemendik. Eskeletuak hemendik. Zuek hor. Zuragian batzuk hortik. Nekrofagoak hortik, a ber. A ber. Zuek izkutatu ere, bai? Saldunak franko batetik, saguzarrak hortik, bargeistak atzerago, tumulorioa zer dauzka zeo jarri erdian. Honek daukan magia, tumulariak. Vale, saiatuko gara alik eta hobekienen. Beraz, den aurrera. Itxan. Vuelta, horra. Vuelta, arrantza, zuek. Ona. Zuek. Horra eta zuek.
Rise, rise! Eso que barco sarete. Hor principios esen nukete Mortis engine. arazorik izan beharko. Enbargeiztak ona. Zuek ona. Ona. A ver. Beldurra atxema dute, hortik ies egingo dute. Bueno, Germán Gostarra. Bueno, Rantza, Saldun beltzak ere. Rantza, bale. Txakurrak. Horra. Zuek horra. Zuek ara. Zuek Arantza. Mangostere aurrera, aurrera, zuek aurrera. Rantza. Bargeiztak. Now. Zuek Juan. With haste! There shall be darkness. Corra. Bueno. We are death! Swiftly! Rondedoaz. En principio ez lukete erasorik izan beharko.
flango honetatik, zuek jarraitu. Gauzara joan horra. Ghost! If you insist. Txagurrak horra. Elman Ghost. Butcher them! I lust for battle. With haste! Zuek. Elman Ghost. Swiftly! Mortis engine. With haste. They will suffer! If you insist. See to it! Run! Of course. As you say. Vale, zuek zarete. Jarri hor. Elman Ghost. The night is ours. A ver.
Vale, eso jarraitu. Elman Gorst. Kontra. Vale, zuek etorren antza. Bueno, eta hasiko dugu. The power is mine. Gutxigatik, baina bueno, erasiko dugu. Maim and kill. Mortis engine. Bueno, guzti horiekin arte. I will bathe in their blood with haste. Horiek hiltzen dugunean. Pikutara joan dira. I will raise them. Vale. A ver, emaitzak. A ver, zombiak eta lantzariak horren lana bete dute primeran. Egia da unitate asko galdu ditugula, baina bueno. Bargeistak oso lan hona egin dute, saldunek moduan. Eta bueno, lagunok hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela. Eta horrengoan gehiagoa.